Horan, nirea da etxekoaren aurkezpena. Etxekoaren aurkezpena zuzen UEUk antolatzen du hau, Udako Euskal Unibertsitateak antolatzen du, eta ikusi duzue ipini dut izenburuan 45 urte unibertsitate jakintza komunikatzen. 45 eta ez 50. Komunikatzen, lehenengo unetik, lehenengo ikastaroetatik 1973ko ikastaroetatik hasi da Udako Euskal Unibertsitatea jakintza komunikatzen, baina mugarri moduan hartu dugu liburuskatxo hau. Hemen orrialde bat ipini dut ez da irakurtzeko dokumentu historiko moduan ekarri dut ona ez da. Izenburua bera ere adierazgarria iruditzen zaidalako, euskaraz eta gaztelaniaz. Gaztelaniaz apuntez, euskaraz argitalpenak. Eta da, 1977an, oraingoan bai dira urteak, 1977an egin ziren UEUren lehenengo Iruñeko jardunaldiak. UEUren 5. Jardunaldiak, bi egin ziren Donibane Loitzunen, 3. eta 4. Ustaritzen, 5. Iruñean, eta Iruñeko jardunaldi horietarako liburuskatxo bat argitaratu zuen UEUk, hemen orrialde bat atera dut, eta gainera gero oharra beste toki batetik hartu dut. Baina, interesatzen zaidana da, UEUk arro esaten zuela, aurrera pausu garrantzitsua eman duela 5. Ikastaro horietan. Irakasleek eman zitzakeen ikastaldi borobilak baino zerbait gehiago egin nahi izan du horrexetarako hain zuzen urtean zehar prestatu ziren gaiak eta udako ikastaldietarako apunte gisa argitaratuta eman. Eta arro esaten dute, arro esateko moduan nik uste dut zeuden 1938 orrialde argitaratu direla. Horietako gehienak ikusteko moduan daude. UEUren buruskaken digitalizatuta, ez guztiak, baina gehienak ikusteko moduan daude. Baina hor, zerrenda horretan ikusten da, algebra, fisika, kalkulua, kimika, literatura, linguistika, ekologia, denetarik. Guztira, 1938 orrialde bat ekarri dut erakusteko. Lehenengo usta horretako bat ekarri dut fizikakoa erakusteko zertaz ari garen. Formatuak desberdinak dira, ez dira berdin-berdinak, baina esango nuke 45 urte betetzen direla UEUk lehenengo liburuskatxoak apunteez argitalpenak argitaratu zituenetik. Horrek ez du esan nahi, lehenengo unibertsitate liburuak direnik, hori baino lehenago egin ziren unibertsitate jakintza, unibertsitate liburu esateko modukoak, halakoen berri zehatzena nik uste dut Karmele Artetxeren tesian dagoela, eta jakinen inguruan adibidez argitalpen asko daude, argitalpen batzuk badaude hau baino lehenago. 1977tik gaur arte zer gertatu da. Hemen ipini dut, lehenengo taula da UEUren liburu produzioarena. Bakarrik liburuak eta bakarrik euskaraz idatzitakoak, ez daude itzulpenak. Ez zait horren beste interesatzen datua, eta are gehiago, gero behian ipini dut EHUPU-eren liburuen, euskarazko liburuen evoluzioa. Hor ere, kuadro hau ikusita, EHUren kontra ari naiz, ze hemen ez daude kontatuta itzulpenak kuadro honetan dordan. Hemen ikusten den kuadroaz gain itzulpenak egitu ezkero, are handiagoa izango litzake. Eta pixkatxoa txikituta dago EHUrena, handiago dago proportzioan UEUrena. Horan, ez dugu konparatu behar zutabearen tamaina. Interesatzen zaidana da, UEUren liburugintzan ia lerro zuzena dagoela. Orduan,
1977an 10 liburu argitatu ziren, 2021an 10 liburu argitatu dira. Eta ikusten duzu urte hainbat 1977tik 2021era ez dagoela gora bera handirik, hortxe mantendu da liburu produzioa. Kopuruei begiratzen badiegu. EHUren kasuan, ez da 1977an hasten, 1984an da lehenengo liburua dokumentatuta dagoena, argitalpen zerbitzuak euskaraz atera zuela. Hemen ari naiz ingumako datuak erabiltzen, kuadro hauek ingumatik hartu ditut. Eta hor bai dago gora bera handiagoa, eta gaur egun produzioa EHUrena euskaraz handiagoa da, bikoitza baino gehiago EHUrekin alderatuta, UEurekin alderatuta. Eta EHUren datuak erabili ditut, gainerako unibertsitateek, Mondragonek ematen du 2021an hartu duela bidetxo bat, ez dakigu jarraituko duen, 2021an argitatu zituen euskarazko liburu batzuk. Deustuk garai batean itzulpenak egin zituen, baina 2014 geroztik ez du apenas euskaraz unibertsitate libururik argitatu. Nafarroan 2000 urtean zertxo bait, eta gero oso ale solteak dira. Hemendik atera genezaken ondorioa da, UEU 1977an hasi zen moduan, dago 2021an. Erakutsi nahi dut, paisaia asko aldatu dela. Nahiz eta kuadro horretan aitzera eman, akaso oso erregularra izan dela gauza asko gertatu dira urte hauetan. Zer daukagu gaur? Unibertsitate jakintzaren komunikazioa izen horretan sar daitekena. Daude liburuak, paperezkoak, 1977az geroztik, eta daude digitalak, PDF edo EPUB formatuan, baina horri pini dut, momentu batean neukidot hor gehi digitalak. Ez da gehi digitalak, da berdin digitalak, ze ez dago produktu desberdinik. Hau da, digitalean daukaguna da paperean daukagunaren berdin-berdina. PDF formatuan edo EPUB formatuan. Zein da beste argitaletxe batzuekin edo beste unibertsitate argitaletxe batzuekin UEuren bereizgarria edo prozesu osoa euskaraz egin dela 1977an eta 2022an. Nik uste dut esarteko modukoa dela, lehen esan duen moduan UEuri buruz oroar, askoren lehenengo liburua UEun argitaratu dela. Gaur egun UEuren inguruan ari den jende kopuruari begira gehiena EHUko soldatarekin ari da. Baina bere produzio idatzia askotan lehenengoz euskaraz UEun izan da. Ustot, bereizgarri bat ala baita, 1984az geroztik egiten duena euskararen zaintza. Orduan, euskararen zaintza esan dudanean, ipini dudanean esaten ari naiz, badagoela, liburu guztietan dagoela, ez bakarrik aldeko edo kontrako txostena egitea, baizik eta autoreari laguntzea euskara hobetzen. Eta horrek batzuetan lan handia ematen du, beste batzuetan tita oso lan erreza da, gero eta jende gehiago dagoelako laguntza askorin beharri gabe ondo idazten duena, baina oraindik badago jendea laguntza behar duena. Eta 1984an Jose Arretxebarria ibiltzen zanean lan horretan, esan beharrik ez dago, seguruenik gaur baino haren lan gehiago zutela. Eta gero, hau ez da UEren bereizgarria, baina esan nahi nuen parekoen ebaluazioa egiten dela liburugintzan 2015az geroztik UEun. Parekoen ebaluazioa UEun aldizkarigintzan hasi zen, 2010an. Ustaro aldizkariarekin.
Uztarok 121 zenbakia dauka gaur kajetan sartuta, 120 aldizkari daude, zenbaki daude kalean, 1983az geroztik. Kronologikoki hurrengoa Kondaire izango litzake, Kondaireren aurretxoan Joseba Gerrazkuenagak eta eginiko historiako urtekariak, 2 edo 3 zenbaki uste dut izan zirela, horren aurrekariak, gaur moteltxo dabil, Kondaira. Osagaiz 2017an hasi zen, ja belaunaldi berriko aldizkaria esango genuke dala, hasieratik OJS erabili duena, eta bar. Eta aldiri, bueno, nik uste dut bizitza polita izan zuela, baina amaitu da. 2019-tik 2009-tik 2021-era. Hemen esateko daukat, nire ustez aldizkari gintza ueun izan dela baita, hemen ipini dut bereziki ebaluatzaileen eskola. Uste dut euskarazko aldizkarien artean lehenengoa izan zala ebaluazio prozesua protokolo baten bidez egin zuen, eta balio izan du, gero badakigu beste euskarazko aldizkari batzuentzat, eta uste dut badela baita eskola, oroar dan moduan ikertzaile gazteek ikusteko zer dan ebaluatua izatea. Eta, bueno, akaso, kanpoko aldizkari batean izan daitekenaren antzekoa, ja, amaitu berot. Ikusten dut, bueno, hori. Jakintzaren komunikazioan beste aipatu beharreko kontu bat nire ustez buruxkak, liburuterigi digitala. Hor, biltegia da, esateko moduan, eta UEU dauzka bere liburu eta aldizkari guztiak kenduta aldizkarien kasuan urtebeteko tartearekin, eta liburuen kasuan 4-5 urteko tartearekin oroar. Baina, hori izango litzake nahi baduzue nekaneren eremua, onainokoa, argitalpen gintza. Eta hori baino gehiago da unibertsitate komunikazioa ueun. Eta hau ere gertatu da, horraino ere gertatu dira gauza batzu, baina gertatu da ueun unibertsitatea.net deitzea, eta hor blogak, ez asko, baina batzuk gora berekin momentu batzuetan bizitasun handiagoa izan dutenak, ez dakite, Izuzko ikusi dute mendik, Izuzko Bibasena, edo Pruden Garziarena, Joseba Tobarrena. Elkarrizketak, hori ere, unibertsitate jakintzaren komunikazioa da, seguruen ia divulgazioarantz gerturatzen ari gara. Otarreak bere burua definitzen du esanez, unibertsitate alorreko lan txosten apunte eta bestelako dokumentuak biltzen dituela. Horrek esan nahi du, azkenean, biltzarre, ikastaro, jardunaldietako aurkezpenak, bideoak biltzen direla hor. Bideoak orain, esango dut, gero pixkatxo gehiago hitz egingo du dalako horri buruz. Txiotesia ueun 2013an bultzatu zen. Uste dut hor ere nahiko bizkorri bilizala, nahiko etorkizunerako begirada izan zuela 2013an tesia zein mezutan egitea proposatu zuenean Iker Gaztek. Eta azkenik uste dut hau ere ueuren izarretako bat dela inguma, usune. Eukiko dugu gero mailan usune egon zen hasieran langile moduan, Karmele egon zen, Karmele Artetxe egon zen horren seguruenik eskuago baino gehiago burua horren zer izango den diseinatzen, eta bere burua inguma definitzen du esanez, Euskara Batuaren araua finkatzen hasi zirenetik aurreneko produzio zientifiko intelektualenen datu basea dela. Horrela definitzen du bere burua. Horrez esan nahi du, hor daudela
eta erreferentzia ezinbestekoa dela gaur norbaitek bilatu nahi baditu, ondo sailkatuta eta ondo bilatzeko moduan, ondo hautatzeko moduan, liburuak, gehi itzulpenak, aldizkarietako artikuluak, liburuetako artikuluak eta talak, doktorego tesiak modu sistematikoan, ez hain modu sistematikoan hor epe batean egin zen, aldi batean egin zen ikerketa proiektuena, eta hori hitzaldiak, ikastarok eta irakasgaiak. Hori biztan dago mundu guztiarentzat. Hori biztan dago mundu guztiarentzat. 2022an badaude beste gauza batzuk biztan ez daudenak. UEuren ikasgela virtuala uste dut dala UEuren altxor eskutua. Eskutua da, azkenean barruko erabiltzaileentzat delako, eta uste dut etorkizuneko altxorrak susmoa dut hor daudela. Hor daude 2010az gerostiko ikastaroak, hor daude 2012az gerostiko ikastaroak, 2021az gerostiko jardunaldiak, irakaskuntzaren formakuntzan garatu presgara Nafarroko gobernuaren laguntzarekin egiten direnak, aurre eskolentzat egiten direnak, 2012az gerostiko gradu ondokoak eta 2020az gerostiko irakaskuntza masterreko materialak. Esaten dudanean, hor daude, esaten ari naiz hirugarren puntura, zer dago? Hor dago, irakasgaia, jardunaldia, praktikak aurkezten dituzten bideoak. Hor daude, gaijakin batzuk azaltzen duten bideoak. Esperientziak azaltzen dituzten bideoak. Oraindik gutxi, baina H5P erako edukiak. Edo, oraindik asko garatu gabeko alorra da, gehienetan simpleak eta gaiaren edo egitekoaren aurkezpenak baino ez direlako audio batzuk. Nire interesgarri iruditzen zaidana erdikoa da, erdiko puntua. UEuk pentsatu duela, urraz berri horiek ematen ari denean, irakaskuntza masterra martxan jartzen duenean 2020an, kontratatu behar duela norbait komunikazioan lan egiteko. Kontratatu behar duela norbait eta komunikazioan lan egiteko esaten dudanean, ari naiz esaten bideo horiek ez dituela irakasleak egin eta plast ipintzen, baizik eta horren elaborazioa badagoela, ziara ibiltzen da, ziaren beita ibiltzen da horretan, eta are gehiago interesatzen zaidana da, egiten, irakaskuntza masterra abiarazten duen momentuan egiten duela baita UEuren bideo didaktikoak lantzeko gida. Eta hor, ematen dira arauak eta aholkuak, irakaslearen irudiarekin egindako bideoak, bideo tutorialak zelan egin. Eta horrekin batera, idazten du baita eta argitaratzen du eta ematen die bere irakasle guztiei apunteak eta aurkezpenak egiteko gidalerroak. Eta hori argitaratzen du, barruko materiala da, ez dago mundu guztiarentzat. Baina, interesgarri iruditzen zaidana da, UEu pentsatzen duela, hau egin behar dugu. Eta hau egin behar dugu hasieratik. Irudipena daukat, 1977an bezala gaudela. 1977an gaudela bigarren alor horretan. Hau da, UEuren YouTubeko kanalaren argazki bat ez da. Konparatuko nuke hau lehenengo ipini dudan dokumentu 1977ko dokumentu historiko arekin. Gauzak egiten ari gara, urrats onak nire ustez eman dira, baina oraindik ari gara ikusten hori zelan, hau izango litzake lehen erakutsi dudan 1977ko dokumentua, eta gero lehen erakutsi dudan moduan Luis Bandresen liburua orain erakusten dut. Hau 2014koa da, nahiko harin, justo matematikak eskuekin eta baliabideekin, orrialde bat erakustea bezala, edo ale bat erakustea bezala.
YouTubeko UEuren kanalean daude, aipatu dut askotariko materialak daudela, hor dago bekaduna websaila, ez dut esango hori, bekaduna websaila Unibertsitate Jakintzaren zera denik, baina hor dago hori ere, ez da? Baina hor daude, baita UEuren zalantzari gabe komunikazio izango lirateken irakaskuntza eskaintzan sorturiko bideo didaktikoak, mintegi jardunaldien grabazioak, divulgaziorako balioko duten liburuen edo irakaskuntzare eskaintzaren aurkezpenak. Zein dira erronkak, bai. Liburugintzan eta aldizkari gintzan nire ustez jarraitu behar dugu orain arte hartu dugun bidetik, eta begiratu behar dugu munduko unibertsitateek eta munduko unibertsitate argitaletxe egiten dutena ia zer den. Eredu moduan ipini dut bat 2019ko Europar Batasunak bultzaturiko Future of Scholarly Publishing and Scholarly Communication, eta hor egiten da gogoeta, munduan egiten da gogoeta, ia paperean edo online bakarrik izan behar den hurrengo urteetan, ia baliabide digitalak paperaren osagarri izan behar diren ia multimedia produktuak sortu behar ditugun, ia ordainduta edo doainik, eta jakina alakoetan bere erantzunak ezin ditu beti eman, nik hau nahi dut eta hau egingo dut. Eukarri dauka doainik nahi duela, baina igual ezin du. Baldintzatuta dagoelako, besteak beste, ustaro, da nik ondo ezagutzen dudan alor bat, UEuk argi dauka, ustaro, doainik eta libre izan beharko litzatekeela, baina horrekin ez da sola eta ordintzen. Eta ez daukagu gaur beste biderik. Uste dugu bilatu behar dugula. Uste dugu bilatu behar dugula horretarako bidea. Bide berrietan ere, uste du munduko unibertsitatei begiratu behar diegula, jaten ari naiz aurreratu dudan denbora guztia. Bide berrietan ere munduko unibertsitatei begiratu behar diegula. Niri oso esanguratzua iruditzen zait Journal of Visualized Experiments bere burua definitzen du peer-reviewed scientific video journal moduan. Aldizkari bat, bere lanak argitaratzen dituena testuarekin eta bideoarekin, baina testua eta bideoa ere pareko ebaluazioarekin parekoen ebaluazioarekin argitaratzen da. Susmatzen du bidea hortik etorri behar dela. Parekoen ebaluazioa giltzarria izan behar dela, giltzarria izan behar dela besteak beste zer den autoritate eta zer ez definitzeko, zer den unibertsitate jakintza eta zer ez definitzeko, parekoen ebaluazioa izan behar, uste dut, izan behar dela, nolabait. Eta hor ikusi behar dugu, etorkizunen zelan egiten diren gauzak. Parekoen ebaluazioa uste dut gaur, batez ere azkenengo hitzaldian, Iñakok jarriko dituela gauza batzuk zalantzan, eta proposamen, hain zuzen bide horretan, egon diren akats batzuen soluzio moduan, ez da? UEuk esan dut kontratatu duela komunikaziokoa, kontratatu ditu baita momentu honetan 3 persona, aholkulari pedagogiko esaten direnak, hori ere importantea da, eta aholkulari pedagogiko horiek dira inzuzen esaten ari direnak, hau apunteak deitzen genuen alen, ikasmaterialak deituko duguna orain zelan egin behar den. Euskararen zaintza adibidez horrezta sartu. Eta nik aitortu behar dizuet, oso motxarra nuen. Hemen zer egingo du. Euskara begiraletzarik espadago. Egun hauetan eman didate sarbidea UEuren material guztiak ikusteko. Eta zelako posa hartu dudan ezin duzu ezin iztu, zelako posa hartu dudan ikusita Euskararen zaintzari gabe UEuko irakasleek, hau da, kanpo begiraletza gabe, zelako material honak egin dituzten. Bagian momentua da horretan gastatu beharrean
produktu horietarako, produktu horietarako. Euskararen zeintzan gastatu beharra, diru asko da hori ere, orrasketa lana, aholkularitza pedagogikoan eta halakoetan gastatzeko. Eta azken urratsa uste dute izan behar dela inguma izena erabiliko dut, baina ez nahi sari esaten ingumako langile bakarrari hori ere eman behar diogula, baina argi ikusten dut behar dugula datu baseren bat, bilduko duena ez uegun, baizik eta Eluiarren, zientzia kaieran, jakinen, egiten diren beste erabateko produktuak. Ondo etiketatuta, erraz bilatzeko eta hautatzeko moduan, ez ezinbestean banan bakoitzara sartu behar. Elkarrizketa batean UEUko komunikaziokoi esan diet, zalan ikusten duzu UEUren argitalpen gintza hor. Uste dut 45 urteko nerabe osasuntzua garala. Egon gara okerrago, izan ditugu momentu okerragoak, uste dut orain osasuntzu dagoela, baina gaude nerabea bezala nazioarteko izan nahi dut, ikusten dut, eta ase polita, hori bezalako izan nahi dut eredua. Basarri txarra hori ere ondoko basarrikoa gustatzen zait, izan nahi dut halakoa ere, eta hor bere izaera bilatzeko bidea egin behar du. Parkatu lehen aurreratu dana nebujan dudalako. Ni lehenengo galdera botako dizut, esan dezu egun libudun gintzan eta aldizkadiak paperean dagoen bezala digitalean dagoela, baina hori eskaintzaren aldetik, baina eskaeraren aldetik oso desberdina da. Digitalak gauza txartak izango ditu, baina oso ona dauzka eskuragarritasuna eta berehalakotasuna eskaintzen dolako. Orduan, eskaeraren aldetik nik uste ez dugula betetzen justu aipatu dituzun gauzengatik, ez baliabideak eta, baina nik uste dut idazle batek aldizkari batean argitaratzen duenean eskatzen duena da lehenbailen hori aitatu ahal izatea eta aitatu ahal izateko libre egotea. Orduan, ez ote dan bide bada mau eta bide horret baldintzatzen dula gastatzen dugu paperean eta dugu gastatzen libre jartzen paperarekin ziur dirua galtzen dugula. Orduan, horren inguruan nola ikusten ez? Bai, kontua da, momentu honetan dirua paperean ez dela horren beste gastatzen. Kostuak ikusten badira, kostuak dira maketazioa eta zeraren orrazketa, hizkuntzaren orrazketa. Gaur egun liburu bat argitaratzen denean paperean, UEUren zerekin kostuetan paperak ez du horren besteko gasturik. Orduan, eskara horren beste gastatzen ari paperean. Nik uste dut, igual orain arte egin duguna baino alegin handiagoa egin behar dugula, ikusten ia beste diru-sarrerarik sor daitekeen beste erabatera salduta, ez da? Baina esan dudanean, enuen inola ere deslogo zertu mespretsatu edo gutxietzi edo bigarren mailan ipini nahi digitala paperaren berdina delako. Orduan neukan zertxa, pekotxoa esan, esatea, ez dugu eman urrengo urratsa. Ez dugu eman urrengo urratsa berdina izatetik gehigarri izatera. Ez dute aipatu, baina hemen azkenengo lerroan neukan UEUk dauka baita Errentiko horiko udalaren laguntzarekin Torrekuan humanitate digitalen ikerketa gunea, eta uste dut bintzat, nire gogoetan sartzen da ezin ote dan izan baita gune hori
multimedia argitalpenen aukerak aztertzeko gunea. Ez naiz ari etxeko lan gehiago ipintzen, baina, pentsatzen dut, humanitate digitalen konzeptuan hori ere sartzen dela, eta hori ere aprobetxatu beharko nukela bide berriak bilatzeko. Baina ez dut inola ere, ez dagoat zalantzarik, gaurko ebaluazio sisteman ikertzaileari interesatzen zaio hainbatarinen eskuragarri izatea, eta horretarako ona da, online eta hainbatarinen egotea. Zuena da hitza guain. Argitaratzen dugu, baina inork irakurtzen gaitu. Orain, gaur, zer ikasi dugu azken du berrotan. Bai, pentsatzen dut gutxiago, pentsatzen dut gutxi. Hain zuzen, lehengo zera, uste dut Inakok hitz egingo duela azkenengoan horri buruz. Gaurko jardunaldirako nahi genuen bibliotekariak etortzea. Mondragon Unibertsitatetik etorri da Amaia, EHUko gonbidatu genuen ezin zuen etorri. Hain zuzen, nahi genuelako ikusi ia dagoen EHUren kasua interesatzen zitzaidan, niri personalki interesatzen zitzaidan, urte askoko ibilbidea zeukalako eta pentsatzen duen ikusitekeela duela, eta hori galdetu genien. Duela 30 urte zenbat liburu eskatzen ziren mailegatuta, zenbat aldizkari hartzen ziren, eta gaur ezin izan dute egin. Susmoa da, ezetz, eta hori da, Inakoren zientziaren gaitz horietan aipatzen den horietako bat. Baina ez da euskarazko produkzioaren da ezaugarri bat, da unibertsitate produkzioaren eta produzio zientifikoaren ezaugarri bat, azterketak egin da daude, Inakok bere liburuan esate ditu, zenbat eta zenbat artikulu dauden, bakarrik autoreak eta ebaluatzaileak irakurri dituenak, mundu osoan. Nire, gure etxetik begiratuta, iruditzen zait, hala ere, egin behar dugula. Euskaraz, hala ere, egin behar dugula. Iruditzen zait, larriagoa eta arriskutsuagoa dela dibortzioa egotea, ikertzaile irakasleak ingelesez argitaratu, gaztelaniaz argitaratu, zedaneko esaten dugu ingelesa, baina gero azkenean ingelesak gehi. Gaztelaniak gehi, frantsesa izaten da, eta gero euskeraz eskola eman, eta kafetegian gaztelaniaz egin. Orduan, alde horretatik, inork irakurriko espadugu ere, uste dut, argitatu behar dugula. Gero bukaeran eguerdi aldean ordu erdi bat daukagu ere gaiak pizkat pasatzeko eta huelta emateko, eta horrengoari emango diogu hitza, ordu erdi bat egin dugu, eta baituko dugu gero. Bai?